da, bertze behin gaur azaroaren 10 da hortzeguna eta hemen gaude bertzegun batez. Magazinean gaurkoan ere bi elkarrizketa aski interesgarri izanen ditugu. Lehenik eta behin Angel Rekalderekin egonen gara, Navarraldeko bozeramailearekin, bertako kiderekin, behin baino gehiago hemen egoten dena, eta kontatuko digu Navarraldeko azkeneko ekimenak, azkeneko berriak zein diren, haien artean novela grafiko bat atera dute, 1200 Gasteizeko gudaren inguruan. Guzti hori, Angel Rekalderekin, eta bigarren elkarrizketan berriz Gorka Ovejero HT gelditu kolektiboko kidearekin egonen gara, hain zuzen ere aurkezpen ziklo bat hasi dutelako HT-aren inguruan kontzientziatzeko eta kide berriak erakartzeko. Beraz, berarekin ere hizketa alditxoa, hori guztia baino lehen, betiko edukiekin hasiko gara. Efemerideak. 1810 zen, azaroaren 10 batean. Espainian, Kadizeko gorteen dekretu batek inprenta askatasuna eman zuen lehen aldiz. Eta 1853an, Isabel Bigarrenak Espainiako konstituzioa zin egin zuen. 1858ko azaroaren 10ean, Tokion lurrikara batek 100.000 pertsona baino gehiago hil zituen. Eta 2007ko azaroaren 10ean, Carlos lehenengo erregeak, ¿por qué no te callas? Ezaguna esan zion Venezuelako Chavezi. Ikus dezagun aste honetako agenda kulturala. Iruña herriko mintzakide kurtso hasierako topaketak 7etan laban gaur asteazkenean, Xavier Artiedaren bakarrizketa eta Saioa Zubietaren musika izanen ditugu. Eta gaueko ipuinak Maitane Perezekin, aurrentzako ipuin kontaketa Arrosadiako liburutegian 6etan. Hortzegunean berriz, arratsaldeko 7:30 Puskak liburuaren aurkezpena Karrikirin, Irene Pujadasen eskutik izanen du. Eta Flobin mitologiazko ipuinekin, ipuin kontaketa Uharteko Kulturretxean 8:30. Larun batean berriz, aurrendako sormengunea Kondestable Zibiboxean 8:30, kaligramak eta art 5 eginen dituzte. Eta larun batean baita ere, baino Nafarroatik kanpo bertso txapelketa nagusiko final aurrekoetako lehenengo itzuliko azken saioa izanen dugu Durangon. Antzerki tailerra egonen da, 8:00 Mendillorriko Zibiboxean, instalazio ikuskizun elkarreragilea. Eta igandean akitzeko Itxatxita ezoiko musikala, antzerki musikatua, Atarrabiako Kulturretxean 7:30. Orain aktualitateari errepasoa egunkarietako azalak gain begiratuz. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, Volkswagen Nafarroak gutxienez 38 milioi jasoko ditu landabenen elektrifikaziorako. Diru laguntza handitu egin daiteke Seat Volkswagenek ibilgailu elektrikoen pertearen laguntza gehiago jasotzen dituenean. Taldeak 387 milioiak onartu eta gigafaktoria eraikiko du Sagunton. UGTek hauteskunde sindikalak aurreratzea proposatu du Nafarroako lantegian. Argazkian berriz, Maria Angeles Betelu lehendakaria Aitonak txokoan emandako hitzaldian, eta izenburuan Aitonak menditaldeak 39 urte bete ditu eta bere sortzailei omenaldia egin diete. Berri gehiagotan, irakaskuntzako lepa 2024 atzeratzen da 241 lanposturekin. Estatu Batuetako Kongresuaren kontrola jokoan dago oraindik. Kirol kudeaketako grebak 3 aste ditu eta enkistatu egiten da, eta azkenik, eraikuntzako 16.900 langileentzako 3% soldata igoera. Diario de Navarrako lerroburu nagusian, Volkswagenek landabengo lantegiaren etorkizuna bermatzen du bere elektrifikazioa baieztatzean. Pertea onartzen du eta bere 387 milioien zati bat Nafarroara bideratuko du. Argazkian teknikari batek eraikin bateko galdara komunitarioen gelan zirkulazioko bomba bat kontrolatzen du eta lerroburuan aldatu gasaren tarifa berrira. Nafarroko 1000 bat bizilagunek izapidetu dute kontratu aldaketa. Eta berri gehiagotan,
Melillako biktimak Espainiako eremuan hil ziren, Guardia Zibilaren irudiek berretsi egiten dute. Eta osasun zerbitzuek eta familiek ziu pediatrikoaren baldintzak salatzen dituzte. Gara egunkarian lerroburu handi batean, olatu gorria ez da iristen eta Bidenek agintaldi erdiko botoari eutsi dio. Ez olatu errepublikarrik ez demokraten gainberarik, agintaldi erdiko hauteskundeek arnasa ematen diote Joe Bideni eta trumpismoak aleka hartu du. Oposizioak fiskalitateaz hitz egin nahi du. Azpiazuk berriz ez beste lerroburu batean. EAeko aurrekontuen negoziazioa atzo hasi zen Gasteizen. EH Bilduren, Elkarrekin Podemos, IUren eta PP Ciudadanosen ordezkaritzak aldaketak eskatu ditu zerga politikan. Eta berri gehiagotan, Euskal Presoen senidek bat egiten dute EH Bilduren manifestazioarekin, erreala garaile atera da 34. minututik 9 jokalarirekin egon den semilla baten aitzinean, eta Esteban Giron Tundrako kidearen hitzak nolabaiteko nagusitasun morala dago popetik ateratzen den denaren aurka. Eta berri egunkarian Estatu Batuetan eutsi egiten diote demokratek Kongresuaren kontrola galdu arren. Errepublikanoek eskura dute gehiengoa ordezkarien ganbaran, baina uste zen baino askoz estuago eta parez pare dira senatuan azken emaitzen zain. Abortatzeko eskubidea babestu dute 4 estatutan. Berri gehiagotan etxe kaleratzen kronika beltza. 10 urte igaro dira Amaia Egainak bere buruaz beste egin zuenetik, eta erakundei etxe kaleratzeak eragozteko egiazko inplikazioa eskatu diete gizarte eragilei. Baitere Ukrainean Errusiak tropak erretiratuko ditu Kherson hiritik, eta azkenik Galderako ospitaleko larrialdietan mediku falta salatu dute. Eta akitzeko Euskal Herria Irratian Igor Peñalba elako kidearen hitzak. Landaben elektrifikatzeko zenbat diru iritsiko den eta zein lan eginen duten jakin behar dugu. Seat Volkswagen taldeak ibilgailu elektrikoa ekoizteko Madrilen laguntza onartu du. Albiste ontzat jo du Landabengo langile batzordeak. Bertze berri batean, Iturramako bizilagunek manifestazio eginen dute Hortziralean, Ezpalaren kontrako erasoa salatzeko. Eta azkenik, Ander Iriarte zinegilearen hitzak. Gaurko eta biharko eguraldia. Hortzegunean eguzkia izango da jaun eta jabe. Eguna hotzetik eta barnealdeko zenbait lekutan behe-laino trinkoarekin hasiko dugu. Toki batzuetan lainoguneak ez dira eguerdira arte desegingo. Gainerako lekuetan zerua hodei gutxirekin edo oskarbi egongo da egun osoan. Haizea aldakor ibiliko da, kostaldean eki osagaikoa nagusituz. Temperatura maksimoek ez diote oro har 20 graduaren muga gaindituko. Eta Hortziralean bihar ildo beretik jarraituko du eguraldiak. Eguraldi eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta hego haizea indartu egingo denez, behe-lainoa sortzeko probabilitatea txikiagoa izango da. Hala eta guztiz ere, lekuren batean goizaren hasieran behe-lainoa sor daiteke. Temperatura minimoak hotzak izanen dira eta maksimoek berdintsu jarraituko dute. Arratsaldean hego-ekialdeko haizeak traba handiagoa eginen du eta Ebro ibarretik hodeiak ugarituz joanen dira. Nafarroan euria egin lezake gauean, gainerako lekuetan ateri eutsiko diolarik. Lehentxeago erran dugun bezala, gaurkoan Angel Rekalderekin gaude, bertze bengoz, plazerra handiz, Navarralden azken berrietaz solasteko, zehazkiago, batez ere, abenduaren 7 eta 11 ingo den Durangoko azokan aurkeztuko dituzte, hainbat liburu, hemen baitut, kasi ez zaizkit eskuetan sartzen, hauek eramango dituzte, edo bertzen artean behintzat, hauek azkeneko berriak edo garrantzitsuenak, han erakutsiko dituztenak, eta guz horretaz solasteko, erran bezala, Angelekin gaude, atxaldeon Angel. Bueno, argitu behar da lehenik ez garela Burundesako langileak edo Bastanesakoak, bai? Txukun etorri geha eta egia esan, oiei ere txukuntasuna eskatzen. Hoixen da, telebistako langileak ere txukuna gara, ez bakarrik
txoferrak. Bueno, Angel, liburuetan sartu aitzinetik, galdetu nahi nizun, egin zenuten alako konferentzia bat, jardunaldi bat, aski gai berexi eta interesgarri batekin, eta landu zenuten bideen gaia, zeharkatzen gaituzen bideak zehazkiago. Eta, iduritu zait, aski gai kuriosoa, hori ikuspuntu historiko batetik lantzeko, eta zenbat ari erekitzen dituen, ze kontu berexia. Nolako izan zen jardunaldia? Oso trinkoa, gauza asko, ez zen bakarri jardunaldia, baita ere erakusketa bat egin genuen, beste mahai inguru bat Tuteran, bisita gidatuak, azken finean bideak askotarako ematen dute, joku asko, handia ematen dute gauzak egiteko, ez? Ulertu behar da, mendeta zehar, ez da bakarrik, naiz eta historia hor egon, ez da bakarrik historikoki lantzen dugula baizik, eta ondaren ikuspuntotik. Eta bideak normalean oso lotuta daude gizarte baten dinamikarekin, hori horrela da, ez? Jartzen genuen adibide bat, ez? Lepen, bakizu txisteak nola kontatzen da, Lepen gertatu da ez dakiz zer, gertaera bat izan zen, eta sortu zutela, eraiki zutela ospital bat, eta amaitu zutenean, dirurik gabe, korrupzioa badakizu olako gauzak eta hori, eta alako baten amaitu zutenean, ez zeukan biderik, ez zeukan akzesorik. Zertarako balio du, ospital bat, dena ateak eta barrukoa eta ez dakiz zer, eta biderik ez, ambulantziak, gaixoak, medikoak, nola ez, zerbitzuak eta bar, absurdo. Orduan konturatzen zea, ze garrantzi daukan bidea ondo zaintzea. Bideak oso lotuta daude gizartearekin eta garaiarekin. Erromatarrek batzeukaten bere bide propioak, eta hain zuzen... Bideak egiteko metodologia batekin... Hoi da, eta bere garapen itzela horrekin lotuta, bereiek izan zuten kriston infrastruktura imperioan zer, eta horrekin zabaldu zuten imperioa. Gero, iraultza zea, industriala gauza bera, sortu zen makina, sortu zen vaporea, ez da zer, eta horrekin ferrokarrila. Ikusten duzu, beste garaia, beste teknologia, beste dinamika. Oro har, aberen garaietan, gauza bera, bere logika daukate, oso lotuta daude, orduan horrek ematen dizu, nolabait, gizarte baten ispiluak dira. Neurreten edo. Eta orduan joku izugarria komentatzeko. Eta gero, badauka beste dinamika, adibidez, lurraldea, gizarte baten lurraldea antolatzeko, ezinbestekoa da, hortik doa, ez? Eta momentu batzutan, toki kritikotan eta hori aur gauzatzen dira. Ze, oztopo bat dagoenean, baita ere oztopo izaten da aukera, oportunidadea, ez? Esan dezagun, badaukazu, Done Jakue bidea, nolabait jartzagatik. Eta, ibai bat, pasa behar da, oztopoa, sortzen da, zubi bat, Puente la Reina, Gares. Hor sortzen da hiri bat, oztopo dagolako, hor kobratu behar delako, hor ez dakiz zer, eta azkenean negozio bihurtzen da. Paradoja, azten zea begiratzen, eta paradoja izugarria. Beti bezala guk esaten dugu, hor dago historia, hor dago ondarea, baina momentu honetan globalizazioarekin dena hankaz gora da. Eta dena jartzen da ez dakiz zer. Eta adibide bat, hemen oso nabaria izan zen, historikoki bideak egin direla, lurraren arabera, ez? Lurraldearen arabera. Hemen badago koska bat, hemen badago ibaia, eta bidea bilatu behar du bere bidea. Gaur egun ez. Gaur egun hartzen dugu eta ara joan behar da. Eta badagola sakan bat, edo ez dakit, ibaia edo olako oztopo bat, gainetik egiten zaio autopista bat, egiten zaio velozitate handiko trena, ez dakiz zer, eta ez dauka loturarik orografiarekin. Naturara egokitu beharrean, egokitzen dugu natura gurera eta pasatzen dugu erdi erditik. Eta ze gertatzen da, beste ondorio bat, lotu nahi dugu hiri hau, beste hiri honekin, azkar, ez dakiz zer, eta importantena velozitatea. Eta orduan jartzen dugu olako, trena, autopista, ez dakiz zer. Eta erdikoak, ez daukate olako garrantzirik, eta gelditzen dira deskolokatuta. Orduan daukazu, hemendik ara joteko ordu erdiko txangoa, baina hemendik erdiko bidetik edozein tokitara joteko, galduta zaude. Ez daukazu loturarik, ez? Adibidez, edozein kasutan, hori esaten dizut, ez? Hegaaldiekin, abioiekin eta hori, gauza bera gertatzen da, daukazu Madrid, ez dakit, Tailandia,
Baina zu ez bazaude Madrida, lehendabizi Madrida jun behar duzu. Osea, bidaia da Madrida jutea. Horako gauzak. Bai. Ez, itzen zait ikaragarria, ematen du zuk errandu zuna haunditz, joku haunditz eta haunditz ulertzeko gizakia, bera, gainera gizakia nomada izan da beti, ez, orden, erran nahi dut, toki batean baino, akaso bidea izan da bere etxea zentzu batean, ez, gizakiarena. Eta gero, erraten duzuna, ez, nola erakusten duen haunditz gizakiaz, jendarteaz, teknologiaz, eta nola eragiten duen, batez ere, nik uste hori da, ez, zerbait nahiko impactantea, behin, kontatzen zian batek, hemen haunditzetan kontatu dut, baina han baztango baserri ere muan, ora bidean egin zutenean bide bat, ez, pentsatzen honek eramango ziela nola baitere, zerbitzu gehiago edo errestasuna, gertatu zena da, jendeak errantzuena, pues orain joaten gara iserrexago, ez, eta horrek ustu zuen nola baitere ora bidea, ez. Eta aurreko batean, erronkariko, hemen euskera solasen eta bar, kontatzen zuen, nola erronkariko euskera galdu zen hein handi batean bidea egin zutenean, eta bidetik, ez, haietu zelako azkenean globalizazio eta gaztelania, ez. Horren, nola bideek, ez, jendarte ikuspuntu batetik, egiten dituzten, ez, jario materialak mugitu, eta energia eta materialak, eta kultura, bi gauzak, ez, lotzen dituzten. Oso lotuta dago kultura, hori, adibidez, Doneiakue bidean hori oso garbi da. Hasieran hori planteatu zen, militarki, hori musulmanen kontrako dinamikan eta hori olako lurrak ez galtzeko eta ez dakit zer, gero ekonomikoki eta erlijioa sartu zuten, eta horren bitartez sartu zen Europako influentzia guztiak, artea, dana. Dena nola lotzen da. Azken finean dira olako tresnak, eta gertatzen dena da oso ohikoak direla, oso egunerokoak, eta iaia ez ditugu baloratzen edo kontutan hartzen. Nahiko ikusi ezinak dira eta hori ez. Zerbait natural ez, bide bat bertzerik gabe, eta ez gara konturatzen ze teknologia, ze impactua duen teknologia horrek, ez? Eta ekologiaren ikuspuntutik, baita, eta paisaia, eta azken finean daukazu hor plano guztiak, gizartearen plano guztiak hor islatzen dira. Eta badago dimensio baita ere, existentziala baita ere, azken finean bidean daukagu gure existentzia. Eta orduan gure memoria hor ere, daukagu gure eszenatokia, memoria eguneak, eta da, izugarri. Izugarrizko kontua. Bai, bertzen ere bai, hainitzen irakurtzen, halako ikerketa bat, Leioako unibertsitatea bakizue kampusan dago, Bilbon, baina pixket kanporatu ez, lekutuan muino batean, eta ikerketa bat, bizikleta zergatik etzen erabiltzen handitz iristeko, ez? Eta, bertze gauzen artean erraten zuten pasatzen zirelako bi autopista, nola baitere ez, transbertsalki zeharka, bide horretan, eta, hor ziren oztopo batzuk, eta oztopo horiek egiten zuten azkenean bizikletaren erabilera jeistea, ez? Nola mozten dituzten, ez, bideak, eta zer erran ekologian, karo, baso baten erditik pasten duzunean bide bat, hartza ezin da pasatu alde batetik bertzera, eta bere habitata, ez? Bere habita, batzutan, eta gero zenbat animalik hiltzen diraan, eta ze kalte dan, ez? Gauza asko hemen horrekin ikusi dugu. Beti bezala olako jardunaldiekin jartzen duzu gai bat mai gainean, eta konturatzen zera, zea beratxa, zenbat lortu dugun, zenbat ikasi dugun, eta zenbat utzi dugun bidean. Irikitzen zaizkizun, leio asko, ate asko, eta esatezu, hemen badago, bide berri batzuk jorratzeko bidea. Ze hora ikusi, Navarraldek mai gainean jarri zuen gai hori, gai aski berexia, Angelek errandu bezala, ondizetan, erreparatzen ez duguna, ez? Ez dugu, gara konturatzen ze gauza berexia diren bideak eta zenbat eragiten duten, eta haiek emana izan zioten presentzia, eta erran bezala ondorioak ere ikaragarriak, hainbertze gai aterata. Edozein kasutan, gaurko gai nagusia jorratu nahi genuen, behintzat, marketing pixka bat, Durangoko azokan hemen, Navarraldek egiten duen lanaren izebergaren punta behintzat, ez? Hemen ikusten dena materializatua liburu hauetan. Angel, galdetuko dizut bakoitzaz bitz errateko, Amaiurko Gaztelu Beltza. Bai, komikia da, Amaia Ballesterosek egindakoa. Aurten da 5. mendeurrena, eta horren arira saiatu ginen olako material grafiko erresa jendea jakiteko. Hor daude referentziak, prensan, liburutan, eta hor dago baita ere Lauaxetaren poema, hor dago, baina jendea beste hainbat gauzetan bezala ez daki ze gertatu zen. Batailita kontatzen dugu, eta gutxienez jendeak ideia garbi bat izateko. Hoi da komikia, ez dago komplikaziorik.
komiki laburra, segituan irakurtzen dena, atxalde batean, txak, baina ematen diguna argazki bat, ez? Behintzat, egun horietan ze gertatu zen, Amaiurko gaztelu horretan, 8 urte betetzen direla, gainera aurten, eta bueno, ez? Gure Nafarroko historian ze relevantzia duen, eta horren aritik ere bai, Amaiur 8 urte Navarra por su independencia, bertze novela grafiko hau ere, kasu honetan, barkatu, liburua edo idatzien eta hitzaldien bilduma bat, pentsatu nahi dut, Angel? Bai, horiek dira, historialari eta idazle eta olako lagun batzukin egin genuen olako gogoeta, jardunaldi bat egin genuen Errani eta hori, eta eskatu genien olako materiala jendea ulertzeko, hurbiltzeko. Hau ja da teknikoago, teorikoago, historiografikoago, ez? Bestea grafikoa da, hau berriz, da ponentia, Iñaki Sagredo, kontatzen du, Francisco Pizarroren anekdota bat, por cierto, garai berean Garaino gaztelua suntxitu zuela, eta gero juntzan, Amaiurrera, hori sitiatzea, eta borroka da. Holako, Pello Monteano kontatzen du, beste hainbat datu, eta hori da, liburua ja, plan teorikoago, jendea jakiteko, ze gertatu zen, horren azken finean, pasarte historiko oso esanguratsua da, eta ez da bakarrik flash bat emateko baizik, eta hemen ja pixkat aruntza. Baino, nolabait ere publiko guztientzat izan daiteke edo nolabait ja behar da espezializazio bat irakurtzen? Ez, hau gu beti divulgazioa zaintzen dugu, gero badaude, Pello Monteano atera du, Jaime Belazi buruz, Jaime Belazi izan zen Amaiurko alkatea eta horri buruz beste liburu bat, Iñaki Sagredo beste liburu bat, Patxi Zabaletak beste gogoeta bat, gurekin, por cierto, osea, bestelako materiala badaude, baina hau da divulgaziorako. Kontatu ditugu gauzak modu xean eta zuzenean irakurtzeko izan daiteke, ez dut esango novela bezala, ze ez da novela, baina bai reportaje errez bat. Herrixearentzako... Hori da, denontzako, gaztentzako, 80ko gaztentzako ere bai. Plebearentzako. Bueno, plebea, denok gea plebea, gu behintzat, gu erregiak ez gea. Hoixen da. Eta hemen, bai, ja, ez dakit erregetaz ari garen, Cuatro Reinas Navarras, bertze liburu hau mardulagoa, kasu honetan, baina pentsatzeut ere bai, bueno, gai hauek jendeari hurbiltzeko, Angel? Bai. Hau, Jose Luis Orrilla unzerena da, erdiaroko historian katedraduna izan zena, orain ja emeritua da, eta bere garaian egin zigu olako lana errenazimentuari buruz. Nafarroan izan zen errenazimentua, jendea ez du ezagutzen, ez da batere landuta, batez ere Nafarroa berean izan zen, iparraldean, konkista eman zelako, 1512ko konkista eman zelako, eta ja konkistatua zen, hemen inkisizioa sartu zen, eta bide hori erabat moztu zen. Berriz, iparraldean, Nafarroan, independentzia mantendu zen 100 urtez, eta garai hartan, garapen ekonomikoarekin batera, eta Renazimiento oso garrantzitsua, oso esanguratsua eman zen horregatik Shakespearek esaten den bezala, Nafarroa munduaren lilura izango da, hortik dator, ez da kasualidad, bere momentuan, Nafarroan kriston bizitza, intelektuala, ekonomikoa eta hori, eman zelako. Eta, Jose Luis... 16. mende horretan. Bai, 17. Bai, hortxe ez, 16. 17. Eta orduan oso esanguratsua izan zen, hain zuzen, garai hori isladatu zela edo personaje importanteak izan zirela erreginak. Lehendabizi Foixeko Katalina, hurrengoa Margaritako, Angulemako Margarita, Juana d'Albret eta Margarita Ebalua. Eta orduan egin du, bere biografiak landu garaia isladatzeko. Liburu aparta da, asko zabaldu dugu, gauza diren bezala, egin genuen tirada nahiko luzea, eta egunkarin bitartez eta hori zabaldu dugu, baina oso liburu atsegina, interesantea. Eleberri puntutxo bat badu? Ez, baina badauka pasadizo asko. Orduan, hor daude, hau da liburu historikoa, hemen kontatzen denan historia da, baina benetan, personajeak oso biziak garai hartan, hemen egon ziren, Catalina Foixeko Katalinaren garaian, Cesar Borgia, Konkista beraz, Calvino egon zen beranduago, Europa guztia hemendik pasa zen. Oso interesantea da. Nahi zen ez gero, gainera, uste dut, Catalina Foixekoaren eleberri grafiko bat ere baduzula, ez dela Navarran? Bai, gaur ez dut ekarri, baina bai, aurreko urtean atera genuen, eta arrazoi duzu.
kasu horretan ere bai, beraz, Katalina pixketo ezagutzeko eta modu erraix batean, eleberri horri. Eta honetan pixka gehiago, igual sakontzen aldugu, Gasteiz 1200 defentsa amaigabea, edizio aski ederrarekin. Gainera, novela grafikore bai, kasu honetan, ni bezalako, herri xeko jendeak irakurtzeko aukera hemen, Gasteiz 1200, Angel. Bueno, hau primizia bada, oraindik ez dago aurkeztuta, ekarri dut ona, tokatzen zelako, eta egia esan merezi du. Egingo dugu aurkezpena datorren astean, aste baten barrun, baina, ikusten duzuenez, inprentatik eta jarretik aterata, baina, hau ateratzeko kaja ireki, gauza diren bezala, simbolikoki. Eskertzen da. Gaia da beste pasarte baten erreferentzia normalean oso ahaztuta daukagula eta hori, eta da, gaur Euskal Herria hainbat zatitan dago banatuta eta hori, eta bat da mendebaldekoa, ez? Tomas Orzainkik esan zuena la Navarra Maritima, ez? Hori bereiztuta dago beste gauzen artean 1200en konkistatua izan zelako. Gaztelak erasotu zuen Nafarroa eta kendu zion zati handi bat, gutxi gora bera hau dena, ez? Durangaldea, Gipuzkoa, Araba, eta bar. Eta hor klabea zen hiri nagusia zen Gasteiz. Eta, arresitua zegoen, borroka itzela izan zen, ze gero, armada gaztelarra, ibili zen alde batetik bestera, gazteluak harrapatzen, eta hiriak, eta bar, Donosti, eta baina Donosti garai hartan izango zen herrixka txiki bat, eta bar, ez? Baina, orduan borroka nagusia izan zen Gasteizen, horregatik oso esanguratsua da, eta pasarte horren simboloa edo memorialekua izan daiteke Gasteiz. Hor, erresistentzia Nafarrak ziren, Nafarren erresistentzia itzela izan zen, setioa luzatu zen, beraiek aurre egin zioten armadari, igual, 9 hilabete zeola, gosea, hildakoa, gerra, tabar, eta azkenean nola Nafarrek ez zuten izan erregea, Antxo Azkarrak eta hori, indarra hori aurre egiteko, azkenean amore eman zuten eta konkistatua izan zen. Baina, pasarte hori azaltzeko, baita ere beste Amaiurreko komikiaren kasuan, jendea jakiteko nola izan zen, ze garrantzia, ze personaiak eta ez dugu ezer ezagutzen, hori azaltzeko, atera dugu. Egia esan, hau da koedizio bat, Nabarralde atera du, baina hori egin dutenak izan dira Martin Txipiako taldekoak. Martin Txipia izan zen, gara harta, alkaidea edo tenentea. Tenentea Gasteizen, hango gobernadorea esango genuke, bera izan zen, ikusteko bera ze balore izan zuen eta bar, gerra galdu zuten, baina gero agertzen da tenente postuan beste hainbat gaztelutan eta beste tokitan, osea, izan zen jarraitu zuen izaten erregearen konfiantzako gizona, baina hor, bera eraman zuen borroka, gidatu zuen, baina hemen ez dago hain hain zentratuta personaian, baizik eta borrokan, jendearen erresistentzia eta gutxi gora bera, nola iraun zuen hori setioa eta holako zirkustantzia. Beti bezala egiten duguna da hori sozializatu. Baina ekimena Martin Txipia elkartearen ideia izan zen, bereik egin zuten, baina Nabarraldeko laguna dira, gure taldekoa dira, gauza diren bezala, ez zeukaten ahalmena holako produzio bat egiteko, eta gu hortan. Horregatik ez da gure formatoa, beraiena da, holako bitxikeria daude, baina da koedizioa, Nabarralde terata, eta ondo. Eta aldi berean hori bera simbolikoa ez, nola Nafarro eta Gasteiz hor konexio hori, Nafarro konexio hori. Berriro konexioa, hori da. Berreskuratzen ari gara, simbolikoki besterik da ere, hoixe, eta egia esan, marrazki aldetik oso polita da, oso epikoa, oso hola, eta arro gaude, egia esan, lan oso interesantea, eta hori, gogorra ere bai. Galdera pare bat borroka honen kontu eta orain ari garela, ez? Badugu hemen Amaiurko gaztelu beltza, baditugu bi data hauek ez, 800. urte hurrena hor 1200eko pasadizoa, edo gertaera hau, eta bietan ez da galdu hori ere. Nola? Bietan galdu, genuela ez, Nafarrek. Galdetu nahi zuen, militarki, Nafarroko erreinua etzen izan inoiz potentzia bat? Bai, militarki, guk izan dugu filosofia berezi bat, eta da, herri bezala oso, bai, erregeak izan dira, jauntxoak izan dira, gure kontrasan guztiak, gu ez gea
Arkadia hola zoriontsua, hemen ere kontrasanak izan dira, baina egia da herrixea ere beti indarra izan duela, eta eskubideak izan ditu, foruak. Eta foruen artean, zegoen, beste gauzen artean hori, gerrara juteko aukera, osea, gerrara juteko jendearen, ez dakit, adostasunarekin joan behar ziren, eta horretarako mekanismo batzuk zeuden, eta hori. Eta jendea normalean gerrara ez doa. Osea, gerrara doazena izaten dira jauntxoak eta holakoak, ez? Jende ez dago hain animatuta normalean. Eta beste gauzen artean ere, euskaldunok ez geneukan armada propiorik. Jendea mobilizatzen zen, defentsa egiten zen, miliziak eta bar, baina estatu profesional bat ez zegoen. Hau ez da izan herri militarista. Igual lehenago, igual gehiago, Antso nagusiaren garaian, ze orduan Nafarroa oso zabala zen, Lehoitik Ribagorzaraino, eta bar, baina musulmanen garaian, eta beste kontestu baten. Baina gero, Euskaldunak herri bezala, foruak, bere bizimodua, gerrara, ez, horregatik, gerra karlistak ere horrekin lotzen dira, ze espainolei herria konkistatuta behartzen zituzte soldadutzara jutea, ejertzitora, eta euskaldunak ez zeuden ohituta, ez zeukaten bere ohituren artean olako. Eta horregatik galdu ditugu gerra guztiak. Baina ez, hemen adorerik ez zegoelako, edo hemen indarra ez zegoelako. Gero ere kontutan izan behar duzu, herri bezala oso txikiak garela, eta izan degula, bai Gaztela eta bai Frantzia, bi imperio eta oso militarista biak. Eta gu berriz alderantziz, gu askoz gehiago izan geha, lanerako prest, gure kultura da laneko kultura. Ez horren beste, konkistarena, borrokarena, militarki, euskaldunak izan dira borrokalariak. Baina ez armada hondiko, ez imperio bat, sekulan. Claro, pentsa, 16. mendean, ez? Espainia edo Gaztela bihurtzen dela munduko jabea, konkistatzen du, ez? Amerika, ez da harritzekoa izango zen, hor dagoen Nafarroa txiki hori ez konkistatzea, ez? Zuk erantzun zara hor, sandwich batean bi imperioren... Hain zuzen, ikusten duzu zean, Nafarroko konkistan ze indarrak mugitu ziren, izan ziren, Flandrian ibilitako tarzioak, Italiako gerran ibilitako, kristonen garrantzia, kristonen esperientzia, Ameriketan baita ere, Pizarro lehen aipatu duguna, baita ere, hemengo, horiek zeukaten garai hartan, bai teknologia eta bai armada aurreratuena eta potentena. Eta hala ere, borroka izan zen, luzea eta resistentzia izugarria, baina beti hori ez, arkakusua, ez dakit zeren kontra, besteak zer ziren, elefantea, rinozerontea, ez dakit, baina beste asko zaundia hau ziren. Adibidez, noiz baitere, nahiko erranguratsua da, simbolikoa, kontatu duzue, Amaiurko, 1922ko borroka horretan, Nafarrak izango zirela 200 bat, gehienez jota ezagit 400 bat, eta... Ez, 200 bat ez, gaztelu baten ez ziren sartzen. Lehengo gunean, Pello hitzaldi baten azaldu zigun, eta kontatuta daude, eta ez. Bat zeuden, eta hori normalen ez da esaten, beti Nafarrak zirela, eta esaten, ez, bat zeuden ofizialki frantsesa. Frantsesa zen bat, 7, eske kontatuta zeuden, eta esan zuen, bueno, frantsesak lapurtikoak izango ziren. Eta bestela, jauntxoak, 6, 7, eta gainerakoak, Lizarrakoak, ez dakinen, eta denak, oso ez ziren 200 ere, ez ziren 200, eta parean zeuzkaten, 6.000, 10.000, dentatik esan da, baina bai, milaka, eta hori dokumentatuta dago, ze orain artikulu baten irakurtzen gaur goizean, eta hori, Peimontean esaten zuen badauzkat, nominen, zerrendak, eta zenbat ordaindu zuten, eta gaztelarrek etorri ziren 1.500, oinezko soldaduak, zalditeria, ez dakit zenbat, eta irakurtzen eta ateratzen zen, 6.000, hola, a bote pronto, eta gero laguntzaileak eta bar, baina 6.000 soldadu. Eta besteak 200, osea. Entonces, erraten genuen behin hor dagoela espartarren mitoa, baina, bueno, kasu honetan ere... Bai, baina gu galtzen dugu beti. Bai. Eta gainera gu okerrena da ahazten dugula. Hori da tristeena, Esparta eta Termopilas eta holako tokiak, Salamina eta horiek saldu dute eta mitoak dira mundu mailan. Noizko, Angel, Nafarroko konkistaren
pelikula bat Netflixen. Dirua dagoenean. Dirua dagoenean, nik orain, entzun dut Irati hor da bilela, Bai. eta oso ondo dagoela, ez dut ikusi, eta horregatik ez naiz hau sartzen. Baina jendea oso ilusionatuta dago honekin, hitz egiten da horregako batailari buruz, neko aritza, eta ez dakit zer. Ondo ateratzen bada, eta bere ibilbidea egiten badu, igual honek iriki dezake bidea. Baina nolako proiektua zaila da, behar dezu diru asko, kalidadea, publikoa behar dezu, ze komerzialki hori zabaldu behar da. Guzti hori hor dago. Oraingoz badugu Gasteiz 1200, defentsa amaigabea, hor txenatu zuen eleberri hori. Galderatxo pare bat Gasteizen kontu honekin, kasu horretan, momentu horretan 1200ean Nafarroko erresumaren zati zen, hori nola izan zen prozesu hori? Ez dakit, Nafarroa konkistatu zuen kasu honetan orain autonomia erkidegoa deitzen dugun eremua? Ez, alderantziz. Beti esan da hori, ez? Eta noiz konkistatu dituzten orduan Nafarra. Nafarroan eta Gaztelan artean nola genbiltzan? Ez, hau zen Nafarra. Zen Nafarroa. Gero horiek konkistatu zuten eta Gaztelak sortu zituen lurralde berriak. Esateako Gipuzkoa. Gipuzkoa zen hori, Gipuzkoa zen bastan bezala lurralde txiki bat. Ondoan zeukan Hernani. Hernani ez zen gaur egun herria, baizik eta eskualde bat. Donostialdea deitzen duguna zen Hernani. Adibidez, Donostia, lehendabiziko dokumentotan agertzen da monastegi bat bezala San Sebastián de Hernani. Lurraldea Hernani zelako. Gipuzkoa, Hernani, bestea Aizorrotz, Deba Baiara esaten duguna, eta gaztelarrei interesatzen zitzaien momentu baten Nafarroen kontrako eskualde potente bat, hori borroka, militarki erretago guardia bat izateko, eta bildu zituzten hirurak. Baina hori da Gaztelak egindako prozesuak. Berez, lurralde horiek ziren Nafarroaren tenentziak. Lurralde, Baztan, Erribera, Lizarraldea, Gipuzkoa, Durangaldea, eta bar. Hori zen Euskaldunen lurralde historikoa. Garai baten hori izan zen, erromatarren garaian, Saltuz eta Ager, gero Baskoniako dukerria, beti pentsatu dugu Baskoniako dukerria Frankoen garaian eta hori mugan moztuko zela, baina ez, garbi da Araban barrun zegoela, eta Araban batein bazan, zegoen baitaren Nafarroa, gaurko Nafarroa eta Gipuzkoa eta Bizkaia eta dana, ez. Guzti hori zen Euskaldunen esparrua, habitata. Eta Gaztela hori apurtzean sortzen du sekulan egon ez den muga bat gure artean, horregatik Euskaldunak hemen, baina hau independente izaten jarraitu zuen, eta hau ez bapatean Gaztela bihurtu zen, baina Gaztela kendu zigutelako, eta sortu da gure artean muga artifizial bat, eta gaur egun daukagu hori eskizofrenia hori, batzuk dira Euskaldunak, Baskuak, eta beste batzuk Nafarrak. Gauza bera. Hori ulertzea zaila da, gu ja daukagu oso barneratuta muga hori, eta identitate desberdin horiek. Lehen, ez? Zuk hartzen duzu, Aimeric Picot, badakizu zein zan, peregrino frantsesa oso aluba, Euskaldunak gorrotatzen zituen, eta egiten du kronika bat, bidaien liburu moduko bat, edo gida bat nahi baduzu, Doneiako bidea egiteko, eta bera kontatzen du, eta kontuz, Euskaldunen eremura, Nafarren eremura llegatzen zenean, kontuz, horiek astoak dira, hitz egiten dute zakurra bezala, eta holako gozak, eta gero esaten du. Bizkaian eta Araban, Nafarrek bere zaldia harrapatzen dutenean, bere behorra literalki esaten du, montatzen dutenean, Nafarrak, Araban eta Bizkaian, Baztanen Nafarrak, Araban Nafarrak ziren, eta hori da, da kronika bat, bale. Baina zu bazoaz adibidez Donostiko forura, eta gauza bera. Foru hori egin zen, nolabait bideratzeko edo arauak jartzeko biztanleen artean. Eta biztanleen artean zeuden Nafarrak, Euskaldunak, eta Frankoak. Frankoak ziren frankizia zeukatenak, berez gaskoiak ziren, eta komerzianteak, eta hori ez. Eta orduan, foru hortan, 1180an esaten da dela, hor aipatzen da, ez?
Frankoak olako eskubideak daukate eta olako ez dakiz zer, eta Nafarrak berriz, Donostiko bertakoak, Nafarrak ziren. Hori da. Gasteizen, horra diez, euskara solastuko zen 1200 horretan? Bai, garbi da, hori oso garbi da. Horrez dago zalantzarik orain, hori la baskonización tardia eta olako gauza dira pelikula utxalak, ez daukate inolako fundamentorik. Euskaldunak horregon geha, zean, Bizkaian, Santanderren, Burgosko iparraldean, batzuk esaten dute, eta bueno, ez dago garbi, Soriaraino ailegatzen zela, euskara hor egon da. Ez dago, adibide bat, ni horitzen naiz debate hortan, ez? Ez dago arrastorik lehen zeltak edo, zelta azteko, estatu mailan, zeltak dira galoak, Frantzian. Hemen, estatu peninsularra, egon ziren iberoak eta bar, ez? Baina adibide bat daukagu, oraintxe esan dizudana Donostikoa, ez? Donostin egon dira gaskoiak, nola baita frankoak, gaskoiak jatorriz, franko legalki, frankizia bat zeukatelako, ez da franko-frantsesak, baizik eta franko-frankizia zeutelako. Komerzianteak ziren, eskubide batzuk, eta formakuntza altuago, eta, bueno, privilegio batzuk. Eta horiek egon dira, Donostialdean, hainbat mendetan, ez gehiegi eta ziren elite bat, minimoa. Eta zu bat zoaz Donostira, eta beren presentzia oso nabarmena da. Monpas, Aiete, Urgul. Azten zea izenak ateratzen, eta ateratzen da alde guztietatik. Hemen, egon dira. Horiek, Arzak adibidez apellidoa da gaskoia, ez da euskalduna. Hurbila, baina ez da euskalduna. Eta egon ziren, mende batzuk, eta bere presentzia oso nabarmena da. Zu batzuaz arabara eta esatu dut, eta zeltak, toponimia eta dana euskalduna da. Han ez daukazu arrastorik, hemen zeltak, hori da, oso lotuta, hori mito horiek oso lotuta daude frankismoarekin, eta frankismoa bere garaian lotu nahizun bere ideologia, bere herri espainola, ideologia nazierekin. Eta orduan nahi zuten Europa bisigodoekin lotu eta zeltiarrekin baitare lotu. Hemen presentzia, Hitlerrek esaten zuena, gugea, hoi da, arioak ginen. Hoi da, baina mito nazi gainera. Baina oso sartuta egon da, eta gaur arte, eta jarraitzen dute horri buelta eta buelta eta buelta. Ez dauka inolako oinarririk. Noizbait aitu dut, Angel, Sabino Aranak erran izin bat zuen Euskadi beharrean Nafarroa, segurazki ere, pertzepzioa bera, akaso aldatu izin zela, ez? Bai, gertatzen dena da, Sabino Arana oso bizkaitarra zala, Bizkaia oso espainolizatua zegola, eta ez zeukan Euskal Herriko perspektiba. Bai, Euskaldunak ginen, bakoitza bere lurraldean, zazpiak bat, eta bar. Baina ez zeukan formakuntza handirik. Eta horregatik, bera ez zekiena asmatu zuen. Eta asmatu zituen hitzak, asmatu zituen mitoak, eta asmatu zuen Euskadi. Ez zen behar, Nafarroa, garai berean, pixka lehenago, daukazu Xao. Eta Xaok, kontuetzen bat zera, ezagutzen badezu, Agustin Xaok dauka liburu bat, karlisten garaian, berak egiten dio elkarrizketa imaginarioa honi, Zumalakarregiri, eta esaten du, hau benetan izango zen, Euskaldunen erregea eta hori. Liburu hori, elkarrizketarena eta bar, titula dauka, Viaje por Navarra durante la insurrección de los vascos. Viaje por Navarra. Bizkaian egon zan, Gipuzkoan egon zan, iparralden, berarentzat dena Nafarroa zan. Orduan, garai hartan, bazeukan olako pertzepzioa, Sabino Aranak ez. Hori, bere despiste. Erran nahi dute ez dakit, nik ez dut ezagutzen historia, baina hala baldin bada ez, seguraski nola influentzia horiek gero eragin duten, ez, azkenean, Sabinok hartu zituen mito horiek berak, ez, nola gero eragin duten pertzepzio guzi horietan. Bai, Sabino Aranak bere balorea baditu, bere patinazoak, bai, bere garaiko gizona. Baina normalean destakatzen dugu bere hori, adibidez, berarentzat Euskaldunak arraza bat ginen, eta esatu, razista.
Unamuno gauza bera esaten du. Cánovas del Castillo gauza bera esaten du. Garai hartan arraza kontzeptua normala zen, gero naziekin eta hori beste kutsu bat hartu du, eta orduan, badakigu hori okerra dela eta nahi dezuna, baina Unamunuk esaten du, eta inor ez du esaten Unamuno razista zela. Ulertzen, zeratik, garaiko hizkera zen. Baina, ez argi igual arraza etnia diferentzia, ez zuten sobera garbi. Baina, egia da, igual Sabinok ez odolaren kontuekin. Bai, baina beste batzuk bai, Eta Cánovas del Castillo espainola eta gauza bera esaten zuen, espainolak zirela, la raza divina. Egia erran, Angel Zebolski historia behiratzen bada, herri guziek uste dute normalki direla Jainkoaren herria, ez? Bai, patinazoak eta holako mitologia denek goraipatzen dute hori. Baina Sabino Arana bere ezjakinturian patinazo batzuk izan zituen. Eta nik esango nuke, horiek direla larrienak guretzat, hori ez ezagutzea bere herria, eta ontzat ematea historikoki konkistatzaileak sortutako irudiak, errepresentazioak eta gure munduaren perspektiba. Hartu zuen, berak han zegona, baina ez hori kuestionatu. Eta nik esango nuke garai hartan igual garbiago egon zen, Arturo Kampionek adibidez argiago zeukan. Baina Sabino Arana diru gehiago zeukan, diru gehiago zaten dut, inguruan bere oinarri sozialean, bizkaitarra, ekonomikoki, sozialki, eta askoz jende gehiago, diru gehiago, indar sozialak askoz potenteago ziren, eta Arturo Kampion, naiz eta igual azkarrago eta jakintsuago, atzean ez zeukan olako potentziarik. Hortxean ikusten duzu, erraten nuen bezala, herri gehienek beti pentsatzute haiek direla Jainkoaren seme-alabak, eta inor ez da konturatzen egiazki bastandarrak garela Jainkoaren seme-alabak. Beraz, hortzain. Oso ondo, ados nagorrekin. Bueno, Angel, txorra dagoetaz, aparte errandugun bezala, Durangoko azokan Nabarraldek izanen duen, hortzen, liburu sorta eskaintza ederrau, Gasteiz 1200, defentsa amaigabea egin duen azken lan esanguratsu horrekin, eta bertzain bat konturekin, badakizuean, abenduaren 7tik 11 izan duzu aukera guzea lortzeko, eta bertzenaz, Nabarralde jarraitu, eta dago aski informazioa, Angel Rekalde, bertze behin hemen, guri zure argitasuna ematen, mil esker handi. Eskerrik asko, eskerrik asko. Eta ikus dezagun Iruñeko udalerri batzuetako albisteak. Barainainen Nafarroko toki entitateetako euskara zerbitzuak elaide.eus zabaltzeko kanpaina jarri dute martxan. Webgunean euskara ikasteko eta euskaraz bizitzeko baliabideak eta informazio interesgarria aurkitu daitezke. Eta holtzako zendean 2022 urteko GKE eta GGKen diru laguntzen deialdia atera da. Eskatzeko epea beraz zabalik dago. Eta Iruñean zenbait berri, ingurumen hezkuntzako museoak reparatu bizi txoko hileroko gunea hartuko du hortzegun honetan. 2 orduz bizikleten sor daitezkeen matxura txikiak eta arazoak konpontzen ikasten da. Eta 2022ko San Ferminek 163,4 milioi euroko gastu zuzena eragin dute Iruñean. Turista nazionalek 86,9 milioirekin gastu horren 160 ematen dute. Nazioarteko turistek aldiz 39,8 milioi. Eta erritmo honean doaz Txantra hegoaldeko Ezkaba kaleko urbanizazio obrak, jesuitenak eta Irabia ikastetxeen artean. 2023ko martxoan amaitzea aurre ikusten da. Hirigintza, gerentziak bigarren faseko lanak bisitatu ditu, Mendigorria, Etxalar eta Kaseda kaleak ibilbide berrirako irteera emanez. Bertze berri batean datorren azaroaren 17an doako tailer bat proposatuko du 65 urtetik gorakoei zuzendutako argindarraren eta gasaren faktura ulertzeko. Hortzegun honetan hasiko dira, 0-10, ean San Juan Bosko zentroan ameketan egingo den tailerreko izen ematean. Eta akitzeko Iruñeko udalak lehen aldiz parte hartuko du haurretan eraben partaidetzarako toki kontseiluen estatuko topaketetan.
Cowork Kidsek bultzatutako parte hartze organoko 3 gazte, Celia Pinedo koordinatzailearekin batera, Kazeresera joan ziren joan den asteburuan. Pisa el freno Madaleno HTA gelditu pentsatzeko. Hoixen, lelo horren azpian abiatu dute Nafarroako HT geldituko kidek, hauxen, aurkezpen ziklo bat, zenbait urtetik behin egiten dutena, informatzeko HTaren egoera, aktualitateko egoera zehazki zein den, azken berrien inguruan emateko, helarazteko, eta baita ere publiko berria sarrarazteko intentzio horrekin, beti ere HTaren borroka berritu nahi horretan, urteak daramazkite gainera horretan, eta, pixkat eskusa horrekin edo, deitu dugu gaurkoan berriz ere, Gorka Ovejero behin baino gehiagotan hemen egon dena. Gorka, atxaldeon. Atxaldeon zuei ere. Mil esker gurean egoteagatik. Egin duzu beraz aurkezpen ziklo hau edo hasi duzu, eta bertzean Matalazen egin zenuten aurkezpena, ze sentsazio aurkezpen horrekin? Jende gutxi, onartuko dugu, beti gune gaztea da, eta gazteak gure borrokara txikitzeko zailtasunak izaten ditugu, ezta. Helduen urtean, 30 urte egingo ditu HTren kontrako borrokak, eta horrek ere esan nahi du, gazteek beste dinamiko batzuk darabiltzketela, ez? Baina hor egitean nahi izan genuen, gazte batzuk hurbildu ziren, adineko jendeak ere bai, eta hor pixka bat gure mezua eta gure helburuak eta hildoak, eta jendearen dudak eta galderak eta egiteko aukera probestu genuen. Gazteak, zergatik ez dire hainbertze hurbiltzen borroka honetara? Orain gazteak, erran duela 30 urte ez hurbildu ziren gazteak, orain gazteak zergatik? Nik uste beste borroka batzu ere baditugula, ekologismoan barnean haize arrotak eta eguzki baratzeak, makroindustriak, borroka asko daude, ez da bakarrik HT-rena. Eta HT-ra egia esan da ere, Euskal Autonomia Erkidegoan nahiko aurreratua dago, eta horrek ere jetzi du militantzia maila, eta pixka bat ikusi beharko nuke alde desberdinetatik, ez? Baina gutxi zailagoa da gazteak hurbiltzea. Gero noizbait ere Josu Larrainaraga antropologoari eta ere egon zen HTaren borroketan eta berari aitu dio noizbait neke politikoa erabiltzen duela, ez? Kontzeptu hori azkenean, 30 urteren ondotik ere ezin gelditu horretan, ez? Nekea sortzearen normala dela, ez? Nekea, etxipena, zure eskualdean obrak aurrera doazela ikusten duzunean, taldeak desegin egiten dira. Nik uste hor, error estrategiko bat dago, ze obrak Euskal Y-koan 2006an hasi zituzten Urbinan, esaten nahi dira 2028-2029ko asmoa dutela hasteko, bituzten denbora eta taldeak desegiten dira berehala, ez? Eta goartu behar gara, gaur egun Euskal Y-koan eginda dagoenaren zatia dela azpiegitura, hau da, hormigoia, falta da gainegitura guztia, katenariak, apeadero geratokiak, geltokiak, segurtasuna, aurrekontuaren iaia erdia, 95% dena, ez? Orduan ez dago inondik ere egina. Hala ere Gorka, 30 urte borroka horretan, beti izaten da gure tendentzia bat ezkerrakoa txuria eta beltza ikustea gauzak, baina inoiz ez dira hola. Ezakit, lortu dire gauza batzuk, ezakit desbideratzea tokietatik, igual oztopoak jartzea, atzeratzea, kontuak, holako gauzatxoak lortu dire 30 urte hauetan? Galtzen goaz, dudarik gabe, baina bai lortu dela atzeratzea asko, eta esanguratsuena da, adibidez, Atxondo aldean, Atxondo Abadiño tarte horretan, obrak hasi berriak daude, urte eskas bat, eta hori da, atzeratu ahal izan zutelako 4-5 urtez, obren ebazpenak eta prozesu legal guztia, ez? Beste toki batzuetan oztopatu izan du dira, baina gelditu ez, krisiak gelditzen du, CHT oso garestia da eta ez da lehentasun bat, ez da behar bat, orduan krisia berak 2008koak eta ondorengoek gelditu dute nolabait ere aurrekontuetan hori. Baina bai lortu izan dugu, batez ere eskualdetan, hiri handietan zaila izan da, jendeak ikustea ez duela ezertarako balio, gure lur emankor hoberenak okupatzen dituela, bai
nekazaritzarako edo abeltzaintzarako bai beko basoak, sakana paradigmatikoa da, sakandarra naiz, sakanan hartuko lituzke larre, soro eta beko baso hoberenak. Eta zer esanik ez, Aralar, Handiarteko naturgune paso natural hori beste barrera bat jarriko zitzaiona, ez? Orduan nik uste ideologikoki bai lortu dugula eskualdeetan jendearen kontzientzia aldatzea, hirietan askoz ere zailagoa izan da. Zuk uste duzu orokorrean jendartean oposizioa dagoela HTaren kontuarekin? Erran edut egingo bagenuke galdeketa bat, jendeok seguraski kontra bozkatuko luke, nolabait ez dagoela ados. Gure gai hauetan interesa ez duen jendea, hau da bere bizitza egiten duena, eta gero telebista jarri, edo kirola gustatzen zaiolako, edo mendira joan, jende horrek esango dizu HT ezinbestekoa dela. Komunikabide nagusietan, dudarik ez xaloan gertatzen ez den bezala, nagusi esaten dute HT gabe ekonomia pikutara joango dela, HT gabe lanpostu galduko direla. Ez dut inongo zentzurik, askotan errepikatu dugu zergatik gezurra direnez, baina jendeak nola hori entzuten duen, basaten du, egin dezatela, baina pixkat interesa izan duena informatzeko, dudarik gabe esango dute ez duela inongo zentzurik, ez? Elefante txuri badela, kriston dirutza egitea, kriston dirutza mantentzea, hain onura gutxi dituen azpiegitura baterako. Elefante txuriarena, nik uste interesgarria dela, orain erabiltzen duzuen metafora bat, ez, nolabait ere deskribatzeko zer den HTaren proiektua, eta bertze proiektu handizendako ere balio duen kalifikatibo bat, zer da elefante txuria? Bueno, nazioartean erabiltzen da sinbolo hau, adierazteko badirela munduan zehar egiten diren azpiegitura edo eraikuntza edo proiektu handinai horiek, kriston dirutza balio dutenak, mantentzea igual bera ere oso garesti denak, eta benetan ez dutela zertarako balio, ez? Eta orduan, ni Kolonbian sartu nintzen behin YouTubeen, eta Kolonbian batzuten telebista kate batean, Los lunes del elefante blanco. Eta Kolonbiako elefante txurien hori egiten zuten. Gero telebistan ikusi nuen ingenieria abandonada, badagoelako programa bat, jankia, eta batek esan zuen ingeniero batek, hau benetako elefante txuri bat da. Orduan, nazioartean bai erabiltzen da, abenduan hor, Durango azokaren inguru horretan, orain ezakit 14an noiz izaten den, nazioarteko elefante txuriaren eguna da. Orduan, bada ideia bat nazioartean erabiltzen dena, Euskal Herrian oraindik barneratua ez daukaguna, eta guk HT-erendako erabiltzen duguna. Baina hau izan daiteke, edozein, seguru Euskal Herrian baditugu, Navarrarena orain martxan jarri dute, baina Navarrarena elefante txuri bat izan zen. Oso garesti, oso moderno, eta zertarok erabiltzen dugu. Los Arcos nola saldu dute, ez? Kriston dirutza eta saldu dute prezioaren erdian. Orduan, horiek elefante txuriak ere izan zitezkeen. Elefante txuria kontzeptotuen gainera, ez dakit ez, ezaugarri berezi bat, da gainera proiektu sozialki ez onuragarri bat izateaz aparte, gero hipotekatzen dizun kontu bat dela, ez? Nolabait ere zaindu behar duzula, ez? Eta leheno gaitu dizut kameratik kanpo erraten elefante txuria nolabait ere, ez? Mitoa kontatzen dola, errege bat ekoparitu ziola, eta ez da bakarrik kontu bat momentuan bera sortzen dizuna gastua, baizik eta gero behartzara hor egon, ez? Mantentzen, ezertarako erabiltzen ez den proiektu bat, ez? Bai, berez, gaur egun Tailandia dena, Xiango erreinu zaharra zena, hor gortean elefante txuriak omen ziren, sakratuak eta boterearen simboloa, eta erregeak egiten omen zuena, etxei bati izorratzeko, kartzelara sartu edo erreinutik bota beharrean, elefante txuri bat oparitzen omen zion, eta orduan behartua zegoen elefante txuri hori, sakratu izanik, mantentzera, ongi jana, emaiozu baso bat, jarriozu ura, eta gero ezin duzu ezertarako balio, etengabeko gastu bat zen, ezertarako, eta horregatik esaten da ez, hori ez, pildora txar hori ez, hori ez, oparitzen dizuta, baina izan behar da, ipurdian bikor bat bezala, ez? Eta HT hori izango da, azkenean irabiliko duen jendea hain gutxi izan da, ez dute, ez da mantendu gastuak ere, lortuko. Orduan, etengabeko odorustu bat izango da gure arka publikoendako, diru publikoendako. Gorka, elkarrizketa egiteko, kasu honetan zuek lagundu nauzuez, zeren zuek bera planteatzen zituzten galdera batzuk, ez, pixket elkarrizketak bideratzeko, eta zuei bera botako dizuet galdera horiek. Lehenengoak erraten zuen, ze zentzu du HT-arekin jarraitzak egungo krisi ekonomiko eta sozial globalaren erdian?
Guretzako ezer ez, askotan aipatu dugun bezala, ez, ze diru diren egitea eta mantentzea. Batzuendako esaten dute, ez, behin eginda dagoenean, kamioiak kentzeko, garraia horrena, ez, esaten dute, gezurra da, ja, demostratu da, ja, Euskal Igerrekoa gezurra eramango, Ziriza sailburuak hemen Nafarroan esaten du, Nafarroan eramango duela, estatuan ez du eramaten, Europan ez du eramaten. Euskal Igerrekoak eraman behar zuen, baina esan dute ez dutela eramango. Baina Nafarroan, Ziriza sailburu bat, politiko batek, jarraitzen du esaten, Nafarroan baietz, gezur hutsak, ez? Orduan esaten dugu, zentzua dauka soilik hiri handiak batuko duen tren azkar bat egitea, plataforma berri batean, beste arresi bat naturguneendako, eta oso jende mugitzen baita hiri handietan. Ze Euskal Herrian, zu badakizu edo askotan esan dugu, jendea joera duela bere herrialdeko, bere probintziako hiriburura joateko, ez? Mugitzeko inundik ere ez, Gasteiz Donosti edo Gasteiz Bilbo edo ez? Hor mugitzen den jendea oso tamaina txikikoa da, oso kopuru txikia da. Bigarren galdera bat, zergatik diogu HTA gelditzeak kolapsoa geldiarazteko eta kapitalismoa ahultzeko balio duela? Bueno, kapitalismoa zertan datza, kapitalismoan, gu antikapitalista gara, ematen du oso radikala jendea, antikapitalistak, ze beldurra. Kapitalismoa da, mundu mugatu honetan etengabeko hazkundea behar duen ekonomi batean oinarritzen da. Hau da, zu baduzu kapitalismoa nun ez baduzu urtero zure ekonomia hazitzen, hazkundea ez baldin badago, sistema ekonomikoa hasten da, horren inflazioa, rezesioa, eta horren ez du funtzionatzen. Baina gure mundua mugatua da. Horren ezin duzu etengabe haziz egon. Beraz, kapitalismoa momentu batean potx egingo du, eta de hecho, azkeneko urteetan ikusten nahi da, ja ez dagoela lehengairik baliabide energetikoak ere geroz eta zailtasun gehiago dituzte, erregai fosilak bukatzen ari dira, orduan, kapitalismoa sistema ekonomiko bezala denek esaten dute aldatu behar dela. Denek esaten dute. Kontua da, batzuendako ikusten dugu sistema ekonomiko justuago bat planteatzen duguna. Eta horregatik esaten dugu, hazkunde horretarako diru publikoak etengabe proiektu pribatuetara edo enpresa pribatuetara bideratzen dituztela, nola azpiegitura handiak eginez. Inongo baliorik ez duten horietako askoetara, adibidez, HT. Beraz, gelditzea, HT gelditzea, hor kapitalismoa eta kolapsoare geratzeko baliabide bat. Errazago alda munduaren amaiera irudikatzea kapitalismoaren amaiera baino? Hori pixka zen aber jendeak, ez dakit. Bai, bueno, kapitalismoa bukatuko da bai edo bai, ezin delako etengabeko hazkunde bat izan. Batzuendako probestu nahiko dute, eta ikusten da, gaur egungo eskubi alternatiba ditzen dena, Trump eta hauek, ultraeskundarrak, Putin bera Errusian, hauek ez dira antiliberalak dira, baina ez dira gizarte justo baten aldekoa, baizik eta beraien nazioak indartzea besteen kaltetan, ez? Orduan da, kapitalismo liberalak egiten ari dena da Brasil, India, Txina indartzen, guk egin behar duguna da, liberalismo hori kendu gu potente eta potentzia handiak izaten jarraitzeko, ez? Orduan, guretzako kapitalismoa bukatuko da, baina zer aterako den ez du esan nahi inundik ere hobeago izango denik. Hortan borrakatu beharko gara, jende ekologista, progresista, ezkerrekoa, hortan saiatu beharko gara. Hoi garrantzitsua da erratea, zeren batzuek erraten dute, kapitalismoa ez dakit nola erran, ez? Garaitezina dela, ez? Eta ez dagoela alternatibarik ere erranda handik hemendik eta beraz ematen du, zerbait naturala dela. Eta egia da, perspektiba historikoa begiratzen baduzu, kapitalismoa da oso gauza txikia eta motza, ez? 200 urte dituen gauza bat, ez? Bi mendeko gauza bat, eta gizakia egon da bertze ez dakit, ez? 10.000 urte bertze sistema neolitiko batzuekin, izan ditu feudalismoa, bertze sistema ekonomikoak, ez? Eta horren aitzinetik gainera iztari biltzaile, ez? Erran dut, horiek izan dire mendetako ekonomiak, kapitalismoarena, printzipioz, hori, bi mende ditu, eta ikusten ari da kontuz, agian mende bat gehiago ez duela iraungo, ez? Bai, bi mende hauetan lurra kutsatu dugu, ustiatu dugu, basoak desegiten dira, esaten dute, 20. mende hasieran basoak gutxiago zegoela, egurra asko erabiltzen zelako, eta ez? Badira ere, maia zibilizazioa ere pikutara joan omen zen ekologikoki
sostengarria etzen kultura, ez ditzagun ere esan, lehen oso ongi orain gaizki ez, gizakiak ere bere akatsak egin izan ditu, baina gu uste dugu kapitalismoa hori 200 urte hauetan ikusi da zelako triskantza egiten nahi den. Eta zer beharko genuke dudarik gabe gizarte justuago bat, Txinatik gauza guztiak ekarri beharrean bertan produzitzea, janariak adibidez, hemengo eskualdekoak, zaten dugu Euskal Herria edo Europa hegoaldeko janariak jatea, eta ez Peruko esparragoak, ni eroskera joaten naiz asko, eroskin Zelanda Berriko kiguiak. Zelanda Berritik ikara baduzu kigui bat, zu zentzurik. Hori da koste energetiko brutal bat. Holako gauzak nahi ez bukatuko dira krisi honekin. Orduan, egin behar duguna da, behintzat janariak eta alik eta hurbilenan ekoiztu ez. Eta eredu hori ezarriko da bai edo bai. Kapitalismoa, aber nola botatzen dugun eta eredu bego bat sortzen. Beraz, kapitalismoaren amaiera irudikatzen alda ere bai, HT-koen ustez. Baita ere galdetzen duzu, krisi guztien ama izango da gure aukera guztien ama? Nola bitera hori galdera relevantea da. Orain ez, sartzen gara krisi egoera batean, hori aukera on bat da, Gorka? Ez dakit txinatarrak edo bautuen esara bat ez, krisi garaia aukera garaia da. Bueno, bai, jakina, krisi garaietan jendea berpentsatu egiten du, bere burua beste gauza batzutara egiteko, eta aukerak daude, bai, aukera daude, beste eredu ekonomiko bat, beste eredu politiko edo sozialak egiteko. Ni beldur naiz, dirua eta duten bankuek, multinazionalek ez dutela hortik joko ez, eta gizartea pixkat lokartua ikusten dugu. Baina, gure helburua izan behar da, beste eredu batean sinistatzen dugun artean, balako saretze bat egitea, eta egia Euskal Herria nahiko txikia izan da, aukera dugu holako egitasmoak egiteko ez. Nik bai ikusten diot aukera bat Euskal Herri mailagen ez. Balimazua ziri izugarri handi horietara, estatu batuetara adibidez, ziri megairi horietan, eta oso gizarte individualista izanik, zaila da holakoak egitea ez, baina herri txikietan eta Euskal Herria bezala, nik uste aukera gehiago daudela, holako kooperatibak, saretzeak, elkartasun sareak egitearena. Abagune garaiak orain datoz, eta orain hemen gu xaloatik ekoitzitako galdera batekin etxiko dugu, Gorka, badakizu kazetarien galdera hauetako bat, eta da, zein da garai honetan egin dezakegun gauza garrantzitsuena? Nik uste lehenbiziko kontzientzia hartu gauzak ezin direla bere horretan iraun, eta gero guk ikuspegi ezkerreko progresista antidesarroista batetik esango genuke gauzak aldatu behar direla, baina gizartea eta jendearen aldeko egiturak sortzeko. Hori izango genuke. Maila guztietan, ekologikoan, ekonomikoan, sozialean, eta hori ez. Jendartea aldatzeko, beraz, aukerak ere bai, edo jendartea okertzeko ere bai. Irekitzen da orain etorkizuna, ikusiko dugu norantza joaten den, HT gelditu Nafarrokoek behintzat argi dute, eredu aldaketa behar dela, eta horren simbolo elefante txuria den HT hori geratzea. Gorka Ovejero, Nafarroko HT geldituko kidea, mila esker handiz, denbora tartetxo hau hartzeagatik. Zuei eskaintzeagatik. Dena gaurkoz magazin honetan, hortzegunerekin bukatuko dugu, gaur pintxopotea eta bihar otsiralean hemen egonen gara, ez badugu bestondo gehiegirik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.